hasi aurretik oso zoriontsua zen. Gizona 24 urte neukanean egizaten, baina alabe bastante ondo manteni nituen umiak. Gizona hil zanean eta alarrun gehatu nintzanean, Inaxioak eukan 3 urte, bai, 3 urte eukiko zituan, eta Bixentek berriz urte bete bakarrik. Baina nik lanik eta ene zikien eta niri umiak aurre eta ateko gehien lagundu noztenak izan zian alboko bazerrikuak. Areipe eukain alaba bat, Inez izenekoa, eta euren umia moguan hartu egin gure umiape, eta danon artian hasi gintuan dana batea. Oso guztua bizi ginen, baina eusan zorioneko gerra zikinoi. Egun baten etorri zian falangistak Bixenten bila eta eruan egin betirako. Egun hartatik ez dut eixeu zenik. Orduan zein lagundu bioz Bixar azoka gaztegi eruatean? Nik ezin joat, ia gatutela. Ni lagundu bezik ama, ze horretako jaiki bida? Oso ondo, nik ez natuko zaudidanean. Vale. Nun biak, portura noia. Baina, ma. Eixo! Apa Inez? Eixo. Ze, kontu esatzu, falangistana. Zerako, kontaieko, ez dugu importante izango. Ni kontu abiko xa. Jauzen baserrira karta falangistana. Bixente Pascual! Ni naiz. Nerekin. Bazan urte eta Bixente gerrara fanzanetik, Inaxio fati erabaki bela. Hau etzan fan falangistakin, hau republikanoekin fanzan, falangisten kontra. Eta ni etxian bakarrik gatu nintzen. Inez etorten xaten askotan neekin egotea eta bate egoten ginen. Baina nahiz eta Inexen laguntzi eduki, nahi bizitzea sekula baino tristegoa zen, nahi seme barik. Ja, denpora pikima pasauta gero, zizian Inaxion karta batzu kaiaiten etxera. Karteruak ekartzen zituen asteazkenero. Eta nik Inexeri esaten ozan etorteko etxea eta Bixen artean irakurten gituan. Makina negarren garen karta horrein kontua. Kaixo ama maitea. Zer moduz etxealdian? Hemen gauzak nahiko lasei dauz. Atzo entzun geben falangistak herrixe kontrolaiteko erasoaldi bat preparaiten dabitzela. Guk hori dala eta kontran zeo zeitia erabaki du. Euren armamentuak hobiak dira, baina uste du zeo zeingekela gure estrategiaken. Ez tegit bizirik urtengo naizen ontatik, baina zu lasai ama. Laizter etxian egongo naiz berri zuen albuan. Gorantziak Inexeri, zure semia Inaxio. Inaxiori buruz sekula eneen geixeu jakin. Badakit hilingo zala, sekula geixeu behan kartarik eneelako jaso. Bixenteri buruz ordia, urrengo egunean nahi euseten karta bat, falangistana. Esanez, gerra bat hilzala, otzaian 27an hilgo zen, nahi martxuak batian nahi euseten kartia. Eta, hoxe, nahi gerria, nik gerriari buruz epentzau. Gerriak endun ez da nahi semiak eta zoriontasuna eurakin batea. Horda nunik ingo erasua generala? Hemendi bajoko gara, herri seguraku tardonak tiroteo hasiko da. Bestela, geski urtetema da, hegazkinak ingo dago landana. Orduan biziarko eguna oso gogorra izango da. Bai, hobe retiraitia eta bizarazte. Bai, hobeto guazen. Venga. Errepublikanen izenean, geldi mundu guztia! Hostia, Bixente. ¡Viva España! ¡Viva la madre patria! Las cinco rosas, las flechas del Milán. Volverá a reír la primavera, que por tierra siempre más se espera.
Hala, nostalako eixo karta harik bialdo. Baina, Orduan nire gingu erazua, generala. Horbait, gatuko zen unos zigarrua. Hola, hemen. Hemen. Hemen, hola. Kaixo, Hau bainaz. ze, konta beste zu? Ez, joder. Joder. Ez que, Hau bainez. Kontar zatzu. bai, oso baserrira karta falangistana... Ba, oraino ondo, hau. Muerto, muerto da, azeko horien hortik. Esan,